Poztu zaitezte Jerusalenekin, alaitu berarekin, maite duzuen guztiok, izan orain berarekin zoriontsu, harengatik dolu egin zenutenok. Asetzeraino edango duzue, haren bular gozotik. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok Eukaristionen hasieran Garizumako laugarren igandean, postasunaren igandean, jarri ditzagun gure neke eta pozak aldare hontan, Jainkoaren aurrean, eta gure haritokietako Ama Birjinaren bitartekotza eskatuz, eska ezaiogun bere laguntza eta errukia. Jesus jauna, zeure herriari pakea ekartzera etorri zinena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, galdurik zegoena salbatzera etorri zinena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, mundua berri egitera etorri zinena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure hitzaren bidez, miragarriro adiskidetu zenituen gizon emakumeak zeurekin. Egizu, kristau herria, maitasunean bero eta sinismenean alai, prestadadila hurbiltzen ari diren Pasko jaietarako. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Samuelen liburutik. Egun haietan, jaunak honela esan zion Samueli. Bete adarra orioz eta zoaz. Belengo Jeseren gana, bidaltzen dizaitut, haren semeetan bat begiz jo baitut nire erregetera. Iritsi zenean, Eliab ikusita horrela esan zuen bere baitan. Ez ote da hau jaunaren gantzutua, baina jaunak esan zion Samueli, ez begiratu horren itxura eta luzeari, alde batera utzia daukateta. Jaungoikoak ez dio begiratzen gizonek begiratzen diotenari. Gizonek gorputz itxurari begiratzen diote, jaungoikoak bihotzari. Bere zazpi semeak zar erazi zituen Jesek, Samuelen gana. Baina honek esan, jaunak ez du horietarakorik inor aukeratu. Orduan Samuelek galdetu zion Jeseri, ez alda beste semerik. Eta harek erantzun, bai, txikiena ardizai dabil. Eta Samuelek Jeseri bidal ezazu norbait haren bila. Ez gera jaten hasiko ura etorri arte. Elkar erasi zuen, beraz eta etorri zen. Ile gorria zen, begi eder, ikusgarria mutila. Eta jaunak esan zion Samueli, jaiki zaitez eta gantzutu ezazu, hori da. Hartu zuen beraz, Samuelek olio adarra eta gantzutu zuen beren anaien erdian. Egun hartatik, jaunaren espiritua Daviden jabe egin zen. Jaunak esana? Eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Larregurietan etzan erazten hau. Atzedenezko iturria narama, eta birbizten dit barrena. Banarama bidezior zuzentatik bere izenegatik. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Ibar ilunetan banabil ere, ez nago gaiz beldur. Zu nerekin bai zaude, zure zigorra eta makila hauek dira nere poza. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean.
Atontzen didazu maia, etzaiak dauzkadala begira. Olioz gantzutzen didazu burua, gainezka dago nere edontzia. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Zoriona eta grazia ditut aldean, nere bizi guztiko egunetan, eta jaunaren etxean naiz biziko luzaroen luzaro. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. San Paulo apostoluak Efesotarri. Zenideok, lehen bain ilunpezinetan, orain ordea kristau bezala argi zerate. Zabitzate beraz argiaren seme bezala. On izaten, zuzentasun eta egia guztia argiaren fruitu baita. Aztertu jaunari ezer zaion atsegin. Ez izan hartu emanik ilunpeko egintza usteletan. Zala itzazue baizik. Izan ere, ezkutuan egiten dutena, esateko ere lotzagarri da. Argiak guzti horiek salatzen dituenean, agerian uzten ditu. Eta agerian dagoen guztia argitasunez jazten da. Horregaitik esaten da, ez nazaitez lo zaudeten hori. Jaiki zaitez hilen artetik, eta Kristok argituko zaitu. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Jesu Kristo guri nintza, argi gure bihotza. ni naiz munduaren argi dio jaunak, nere ondoren datorrenak izango du bizirako argia. Jesu Kristo guri nintza, argi gure bihotza. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek bidez zijoalarik gizon bat ikusi zuen jaiotza zitsua, ta ikasle galdetu zioten. Maixu, zeinek egin du pekatu, honek ala honen gurasoek hau itxu jaiotzeko? Ta Jesusek erantzun, ez honek, ez honen gurasoek, baizik eta jangoikoren egintzak horrengan ager daitezen, gertatu da hori. Egun argi dela egin behar ditut, bidali nauenaren egintzak, badator gaua, eta orduan inork ez ditzake egin. Munduan nagoen bitartean, munduaren argia naiz. Hau esan da, bota zuen txistua lurrera, eta txistuz loia eginik, loiaz igurtzi zizkion begiak itxuari, eta esan zion, zoaz, eta garbi zaitez Siloeko urraskan. Siloek bidalia esan nahi du. Joan zen itxua, garbitu, eta ikusten zuela itzuli zen. Auzokoek eta eskean ikusten zutenek, honela esaten zuten. Ez alda hau horre xerita eskean egoten zena? Batzuek zioten, bai, bera da. Beste batzuek, ez, haren antzeko bat da. Berak berri zioen, huraxe naiz. Orduan esan zioten, nola ireki zaizkizu bada begiak? Eta harek erantzun. Jesus esaten dioten gizon horrek, loia egin zuen, igurtzi zizkidan begiak eta esan zidan, zoaz Siloera eta garbi zaitez. Orduan joan nintzen, garbitu eta ikusten hasi nintzen. Galdetu zioten, nun da hori? Erantzun zien, ez dakit. Farisearren aurrera eraman zuten itxu izana, larun bata zen, Jesusek loia egin eta begiak ireki zizkion eguna. Farisearrak ere galdetu zioten,
nola argitu zitzaizkion begiak, harek erantzun zien. Loia jarri zidan begietan, garbitu ninduen eta ikusten dut. Farisear batzuek zioten, gizor hori ez dator jangoikoarengandik, ez du larunbata jai egiten. Beste batzuek berriz, pekatari batek nola egin dezake horrelako ezaugarririk, eta ez zetozen bat. Berriz, galdetu zioten itsuari, zuk zer dela derizkiozu, begiak ireki dizkizun hori, eta harek, profeta dela. Hala ere, judutarrek ez zuten sinistu nahi, gizonura itsu izan eta argitu zenik, gurasoi deitu eta galdetu zieten arte. Hau alda, itsu jaio zena diozuen zuen semea? Nolatan ikusten du bada orain? Gurasoek erantzun zieten. Guk badakigu gure semea dela eta itsu jaio zela. Baina orain nola ikusten duen ez dakigu, eta begiak nork ireki dizkion, hori ere guk ez dakigu. Galde berari, ez da aurra, eman dezala berak bere berri. Judutarren beldurrez, hitz egiten zuten gurasoek honela. Ordurako bat eginda baitzeuden judutarrak, Jesukristotzat aitortzen zuten guztiak, sinagogatik botatzeko. Horregatik, esaten zuten gurasoek, ez da aurra, galde ezaiozue berari. Bigarren aldiz, deitu zioten itsu izanari, eta esan zioten. Aitor zazu jangoikoaren aurrean, guk badakigu gizonoi pekatari dela. Eta harek, pekatari den ala ez, nik ez dakit. Hauxe dakit nik, lehen itsu nintzela, eta orain ikusten dudala. Haiek berriro, zer egin zizun, nola ireki zizkizun begiak? Harek erantzun zien, esan dizuet lehen, eta ez izazue sinistu. Zertarako entzun nahi duzue berriro, zuek ere, haren ikasle izan nahi alduzue? Orduan, gaizki esaka ekin zioten. Zu izango zera horren ikasle, gu Moisesen ikasle gera. Badakigu jangoikoak Moisesi hitz egin ziola, baina hau ez dakigu nungoa den. Harek orduan, hori da bada harrigarria, zuk ez dakizuela nungoa den, eta harek neri begiak ireki dizkidala. Badakigu jangoikoak ez diela pekatari entzuten, baizik eta jainko zali denari, eta haren nahia egiten duenari. Egundaino ez da entzun, itsu jaiotako bati inork begiak argitu dizkionik. Honek jangoikoarengandik ez balitz, ezingo luke ezer egin. Erantzun zioten, pekatu huts zera jaiotzatik, eta zu guri erakusten, eta kanpora bota zuten. Entzun zuen Jesusek bota egin zutela, eta aurkitu zuenean galdetu zion. Sinesten alduzuzuk gizonaren semea? Harek erantzun, zein da bera, sinez dezadan. Jesusek orduan, ikusten duzuna, zurekin hizketan ari dena, bera da. Harek orduan, sinisten dut jauna, eta aurrean auspeztu zitzaion. Jesusek orduan esan zuen, epai baterako etorria naiz ni mundu ontara, ikusten ez dutenek ikus dezaten, eta ikusten dutenak itsu geldi daitezen. Harekin zeuden farisear batzuek entzun zuten hori eta esan zioten, beraz, itsuak gera gu ere? Jesusek erantzun zien, itsuak bazinate ez zenukete pekaturik, baina ikusten dugu bai diozue, zuen pekatuak irauten du.
Jaunak esana, eskerra zuri jauna. Garizumako laugarren igandean gaude gaur, postasunaren igandea, edo baita ere letare igandea izenekoa. Garizumako kuarentena hontan, geldialdi bat egin behar dugu gaur. Garizuma desertuko garaia da, eta bide luze eta neketsu hontan, alaitasunak eta zoriontasunak paper oso garrantzitsua jokatzen du. Elizaren liturgiak gaurko egunean postasunari buruz hitz egin nahi digu. Norantz goazen gogoratu nahi digu. Bide bat iten denean garrantzitsua da, importantea da beti helmuga gogoan izatea. Bai, Garizuman gaude, bai, kuarentenan gaude, baina helmuga ez da hori, helmuga beste bat da. Helmuga argia eta zoriontasuna dira. Gaurko igandea berezia da, Jakin barra daukeu, kristautasunean, gure kristau tradizioan, Garizumako igandeak paper berezia jokatu dutela. Pasko igandean, normalean, kristau gaiak bataiatuak izaten dira, eta igande hauetan, Garizumako igande bakoitzan, kristau formakuntzako oinarrizko puntu batzuk ikutzen dira. Heldu hauek bataiorako prestatzeko. Gaur, jaiotzaz itxu zen gizonaren igandea da. Jesus tenplutik atera eta gizon honekin aurkitzen da, jaiotzez itxua. Eta gizon honek zer zoragarria biziko du, oso handia, sendatua izango da, benetan sendatua izango da. Baina guzti hau, handia izanik, handiagoa den beste zerren zerbitzura egongo da. Gizon honek hemendik aurrea begirada berri bat izango du. Lehenengo irakurgaian, David erregea aukeratu zenaren momentua entzun dugu. Samuel profetak David aukeratu eta gantzutu egin zuen. Baina berak ezekin zein zan. Bazekin jangoikoak errege bat aukeratu zuela Israeleako, baina ezekin zein zan. Bazekin Belenen zegoela errege hau. Bazekin bere familia zein zan. Jeseren seme bat zala bazekin, baina Jesek 8 seme zituen. Orduan behin, Jeseren gana joan, eta bere 7 semeekin afaltzera jarri zan. Seme hauek 7 seme hauek sanoak eta fuerteak ziren. Samuel pentsatu zuen, hauetako bat izango da. Baina jangoikoak esan zion. Ez begiratu hoien itxura eta luzeari. Aldera bateta utzita dituteta. Jangoikoak ez dio begiratzen, gizonek begiratzen diotenari. Gizonek gorputz itxurari begiratzen diote. Jangoikoak bihotzari. David txikia zen, itxura txikia esan itxuraz fuertea, baina jangoikoak bera aukeratu zuen errege izateko. Guk gure bizitza begirada batekin ikusten dugu, jangoikoak beste batekin. Guk askotan bizitzen ari garen egoera bat aldatzea espero dugu, eta gertaliteke aldatzea, itxu honi bezala, gertaliteke jangoikoak dena alduelako, dena. Baina askotan, gure egoera ez da aldatuko. Gu gara, jangoikoaren graziaz, begirada berri bat izan dezakeguna, ez gizakiena, jangoikoarena baizik. Begirada berri bat, egoera guztitan eta gauza guztitan, beren barneko sekretua ikusteko. Drama baten aurrean gaude, gizon hau jaiotzaz itxua da, tau tristea da, oso tristea, oinarrizko zentzumen bat falta zaio, ezin du ikusi. Ikasle galdetzen diote, maisu, zeinen kulpa dau? Beren gurasoena,
edo bea itxu jaiotzeko. Askotan gure egoeren zergaitia bilatzen dugu, errudunak bilatze ditugu. Baina arazoa ez da hoi, arazoa beste bat da. Ni bizitzen ari naizen honek, norantz eramango nau, nora eramango nau, zein norabideetan jartzen nau. Sufrimendu serio honek, eta pertsona honek objektiboki bere bizitza markatuta zeukan, ezin zuen ikusi, horren barrun zer dagoen ikustea, Jaungoikoaren begiradari esker. Jesusek esango du, ez honek, ez honen gurasoek, baizik eta Jaungoikoaren egintzak horrengan ager daitezen, gertatu da hori. Jesusek zer fuerte esaten du, Hau, honi gertatu zaio, berarengan Jaungoikoaren aintza, Jaungoikoaren egintzak ager daitezen. Oso serio da, Jesusek esaten duna, Jesusek esaten du, gure bizitzako gauza eta gertaeretan, baita zailenetan ere, baita ulertzen ez ditugunetan ere, Jaungoikoaren egintza eta eskua aurkitzera deitua gaudela. Gizon hau profeta batetan bihurtuko da, itxu hau profeta bihurtuko da Farisiarren aurrean. Eta hori itxu zelako, behin itxu izan zelako. Gizon honek bere bizitzako enigmen aurrean, ez ditu gehiago zergaitiak bilatuko. Norantz eramaten dioten ikusiko du. Azkenean, gizon honek Mesias aurkituko du. Bere aurrean gizon bat ikusiko du, eta esango du bai, zuzea nire Jaungoikoa, zuzea maite nagoen Jaungoikoa. Orduan bai ikusmena guzti seiatzen zaiola, bai fisikoki eta bai barrutik. Salbatu dion Jaungoikoa aurkitzen du. Eta Jaungoikoaren egintza ikusten du, sufrimenduaren erdian. Elizak ebangelio hau, Garizumako laugarren igandean, bataiorako prestatzen ari diren kristau gaiei beti planteatu die, kristautasunaren hasieratik. Guri, bataiatu bezala, guri kristauei, honek gauza importante bat esaten digu, oso garrantzitsua. Ez gerala gure bizitzan, gure ikusmen pobrearen esklabo izan behar. Ez gehala izan behar, gure interpretazio eskasen esklabu. Askotan arrisko hau dugu, egoera zaietan, orain bizitzen ari garena bezalakoa. Gauzak eta gertaerak modu arinean behidatzea, superfizialean, gizakiek bezala, ez Jaungoikoak bezala, etorkizunik gabe. Jesusek ze ikusten du jaiotzez itxu den gizon honengan, etorkizun bat ikusten du. Ikusmen falta horrek nora eramango dion ikusten du Jesusek. Jesusek gutako bakoitzengan, gugan, berdina ikusten du, berdina. Bataioaren doaia horrela bizi duen kristau batek bere gauzetan eta bere enigmetan etorkizun bat ikusiko du. Hau Jaungoikoaren graziaz, bakarrik bere graziaz, guk gure indarrez ezin dugu. Inork ezin dio ikusmena eman, itxu bati, inor Jaungoikoa bakarrik. Guri berdin, ireki gaitezen igande hontan, Jaungoikoaren egintzara, ulertzen ez ditugun gauzetan, gure bizitzan, ulertzen ez ditugun gauza guztietan. Horrela izan bedi. Sinesten dut, Jaungoiko aita alguztiduna zerulurren egilea,
Sinesten dut, haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu, eta Maria Virginiagandik jaio zana, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jetxi, eta 3. egunean hilen artetik piztu zana, zeruetara igo, eta jangoiko aita alguztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera, eta betiko bizia. Amen. Senideok, edozein garaietan egin behar diogu otoitz jangoikoari, baina bereziki garai hontan, Pasko jaia hurbiltzen ari den garizuma eta beharreko garai hontan. Eska dezagun lehenik eta behin, gure Aita Santuaren alde, gure Gotzaiaren alde, gure Elizbarrutiko apaiz eta diakono guztien alde, zailtasun une honetan, jangoikoaren herria, bataiatu guztiak, Jesusen bidetik, itxaropen bidetik, gida ditzaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Eska dezagun gaixo guztien alde, bere gorputzean gaixotasuna, bizitzen ari diren guztien alde, eta baita honek ematen duen beldurraren gatik eskatuko dugu. Jangoikoak kontsola gaitzan, eta momentu zaiontan bere indarra eman. Eska diezaiegun jaunari, entzun arren jauna. Eska dezagun familien alde, garai hau familiaren garaia da, danok etxean gaude. Batzuk bakarrik, asko bere familiarekin. Eska dezagun garai hau gure familia loturak indartzeko balio dezala. Eska dezaiegun jaunari. Arren entzun gure jauna. Eska dezagun baita ere hildakoen alde, bereziki egun hauetan, piztueraren itxaropenean hil diren guztien alde. Jangoikoak beren pakean eta atsedenean arditzan. Eska dezaiegun jaunari. Erruki zakizkio jauna, otoitzean ari zaizun Elizari, eta begira, begionez, zure aurrean makurtzen diren bihotzei. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Pozik eskaintzen dizugu jauna, betiko sendabide den oparia eta apalki eskatzen.
Ospa dezagula begirunez eta eskaini munduaren salbamenerako. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaran dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi ta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna. Aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, gizakundeko misterioaren bidez, sinesmenaren argia eman du ilunpetan zebilen gizadia, eta jaiotza berriko uraren bidez, jainkoaren seme alaba ordeko egin gaitu, pekatuaren menpean sortuan garenok. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz, adoratzen zaituzte, eta guk ere, aingeru guztiekin batean, beti eta beti, abesten dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zeure zerbitzariak, gaur bereziki Gili, Candido, Carmelo, Maritxu, Milagros eta Gregorio. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztio betiko bizitza iritsi ezagun, Jangoikoren ama Maria Virginia doatzuarekin,
haren senar Jose santuerekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santoarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Jesusek irakasten digunez, eska diezaiegun zeruetako aitari, etor dadila bere erreinoa gure gizartera. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegon ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure adezu erregetza, zure apospeta ikana, orain eta beti. Jesukristo gure jauna zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zeure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko nahi naiz. Jaunak begiak igurtzi dizkit, eta joan garbitu, eta ikusten hasi naiz, eta jainkoagan sinesten. Kristoren gorputzan. Amen. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zu gandik urrundu.
egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zuk argitzen dituzu mundu ontara etorri diren gizon emakume guztiak. Argitu gure bihotza zeure graziaren diztiraz, zuri atsegin zaizuna erabil dezagun beti gogoan, ta zu benetan maita zaitzagun, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Igande ona izan guztiok, eta jakin dezazuen, guk hemendik Zumaiako Andramariren aritokitako ermitatik egunero ospatuko dugu meza, eta egunero ikusi ahal izango da, kanal hontan, YouTubeko kanal hontan, astean zehar atxaldeko 7, igandetan, goizeko 11. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Zaindu itzazu jauna, zure laguntza eske dituzunok. Indartu aulak eta argitu beti zeure argiaz, erio ilunpean dabiltzanak, gaitz guztietatik bihotz honez aterata, ondasun gorenak eskura ditzaten. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ta bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.